Y eso es lo que vamos a hacer, trabajar con todos y todas las ornitarras. Si en este camino nos encontramos y coincidimos, pues tendréis nuestro apoyo. Si no coincidimos, pues no lo tendréis. Seguiremos estando fuera del plan de paz y convivencia mientras no cambie la actitud por parte del Ejecutivo. Un tema que nos parece de vital importancia, pero al día de hoy no se dan las circunstancias. Y esto es en resumen, la propuesta socialista, tenemos más, pero tampoco queremos aburrir al público. Bukatu dut eta mila esker. Eskerrik asko Arme, Inara. Nik lehen aspertu zaitlet, berretxiko ditu meritzez, eskerrak emanez, aukera berri honetan zin dingo dugu zintzo izango gala, gure ideiei zintzo, egi bakarra ez dela jakinez, denei ez dunez, eta ikasteko gure eta belarrik irikikin. Zuentzako gaude, eta ikasteko gaude, emateko gaude, eta jasotzeko gaude. Eskerrik asko. Lanerako gonbitea, esan bezala, ez gobernu taldean egon daitekean taldea, edo Eusko Abertzaleak taldeko zinegotzio, izik eta korporazioa udal batza osatzen dugun zinegotzi guzti hori nola bat ere zabaldu barra dago. Azkenean, horrelako herri txikietan eta bat, politika askotan edo ekintza askotan ez gara oso urruti egoten alderdi guztiak. Azkenean, herriaren onura defenditu behar bali baitugu, guztiok gauzak oso amankumunak landu behar ditugu. Mikel, zin da gizu, eta itzematen duzu, zure kontzientzia eta nagorea batik, zinto beteko dituzula, alkate karguak berekin dituen bete beharrak, erregarekin lehiar izanez, eta konstituzioa estatuaren funtsezko arau gisa zainduz eta zainaraziz. Bai, legaren indarrez, itzematen.